Bai, noski, gaina jakinda bi gol sartu berren itula eta anuetan posible zala, ez, bi gol ez da imposiblea eta nik uste ingen itula merituak ez sartzeko. Egia da, gero gola sartu zigutenean, jendia mentalki pixkat besoa jetxi zitula eta hortan faiatu genuen. Bai, pena handixe, gau pesken espero, gainea bat eta utzirazten hasitxe, aukerak ikusten genduen, eta golpe handixe gutzapez, lehenengo korrondan jakalea juti, eta ez gazku beste ikatzen astu hau dana, eta ongo aztin Valentzin kontra, partidu bat etxite eta puntuk lortzi. Bai, kopa aztu behar da, bagite gogorra izan dela denetzat, baina oin eta lehen ere liga beti izan da garantzitsuena eta hortan jarraitu behar da. Bai, kopi totalmente alboa delaga, pentsatu bai ligirela importantiena eta ligan gogor segi, bastante ondo ga eta espero ongo aztime puntuk lortzen juti sumati. Jakinda beraiek puntu faltan daudela, publikoak asko presionatuko du. Nik uste lehenengo minututan ondo gaude, publikoa entrenatzailean kontra posiblea jarri. Pixka presionatzen eta guri ondo etorriko zaigu ez hori, eta gero gure partida ditugun. Hombre, erreza isitako bez ez, Eurape bare ez da zena momentu honin, baina Valentzi bata eta baki hauek gauzak errezistazkun ipiniko, eta bare bai, aurreko urtimo horun aukerak gula irabazteko partidu, eta espero partidu hon bat etxiganok eta afizinoi bai postasun bat emoti.